Bueno, gisa da, ba, emaitza txarrak eukita gero, ba, jokalaisa normalian lehen bailen jokatzia nahi izaten dugu, ba, sensazio negatibo horiek alderatzeko. Ba, bueno, kasu honetan, ba, kasualidadez tokau da, ba, bi aste luzeo eukitzia. Eta, bueno, ba, positibotzat begirauta, ba, uste, ba, deskonektatzeko ondotorriko jokakula, pila kargatzeko, eta bat ere, ba, inditxun gauzak analizatzeko eta hobetzeko, ez? Bai, gu ere kostiente gera, eh? Ondala hilabete, ba, uste gauzak oso ondo zijoa zela, gauzak positiboak ziala, danak uste gaude zela berriro engantzatzen, ba, situazio ono honetara, eta bueno, azkenengo hiru aztitan berriro ere dana aldera hau da. Eta esatik zuten bezala, ez goguak hau ba, berriro guelta mateko, resulta honetak eukitzeko, eta bakegu ditugun zailtasunak otuten hartuta ez tala izango erretza, ez. Ba, hori da bilatzen gaen intentzioa hori da, ez, jakitia zergatixa, eta hori da benetan saia futbolian, ez, askotan dinamika positiboak ez dakizu zegatik izaten dian, da negatiboak ere ez dakizu zegatik izaten dian, ez? Entrenadoriak kasu honetan ba, dana analizatzen nahi da, dana ikusten nahi da, eta bueno, espero ez bat danen artian ba, soluzioa aurkitzia, ez ba, danen horiak onerako izango, ez? Bai, kasu honetan azkenian realistak izan biak gera, hori momentuan ja Europako helburu hori astuta uki behar dugu, eta gure helburua ba, datorren urtean berriro lehen mailan egotia izan behar da, da horretarako ba, partiduak irabazi behar dikoro ditugu, ez? Bakigu, ba, zeltasun handizokiko ditugula partidu zaila ditugulako, baina konfiantzak hau eta uste helburua lortuko dugula, ez? Bueno, urditasuna ez dut uste hitzanik, eh? Responsabilidadia, bai, uste bakigu ze klubetan gauden, ze historixakan klubenek, eta sentio horretan ba, responsabilidad ondisa sentitzen dugu, baina uste nervizioa momentuz ez ditxugu lauki behar, zaba, elburua nahiko gertuak hau, ez. Bai, komentau dira, amasei partido dihua zela irabazten etxian, bakigu etxetik kanpo ez da bizela ondo, eta ala ere, metxu ze postutan da bizen, bakigu ze potentzial daka, metxu ze ma partio goaztitxuan da beti nivel onda ematen dau, bakigu zelteizuna ondiko partio izango ala, baina, bueno, ez da izutena, guk ere irabazten hasi beharko gera eta zein edaki ez, gu ara guaz irabazteko intentzioekin da bakigu zailtasunak ikuko itxugula, baina helburu horrekin guaz bintzat arutz. Bueno, ba, bide horretan nabil, ez, azkenian danak nahi izaten dugu jokatzia, danak nahi izaten dugu amaikakoetan egotia, eta bueno, kasu honetan azken aldizan ezata tokau asko jokatzia, eta bueno, ba, nire helburu bakarra da, ba, gauzako beto itxia, alik eta onduen entrenatzia, ba, helburu hori lortu alizateko, ez. Bueno, ba, nahi izatea gustatzen baloia kanporatzia, ez, kasu honetan, ba, akit jokatzen ez baldi manau, ba, beste bat, hobeto ikusten dagoelako dela, eta kasu honetan, ba, nire helburua da, ba, pertsonalian, ba, hobetzia, gauzako beto itxia, ze ba, ez baldin mando jokatzen beste batzuko beto idealako itxen da, eta hasi autokritika enbiaet, eta hobeto entrenau, eta hobeto saiatu itxen gauzak, ba, amaikakoan egotekoz.